Egunon edu? Egunon zurire, Xabi. Zer da mazu eskuan? Ba, begira, bi liburu, esango bizu. Berta berezi Berta berezi. eta berta berezi. Aha. Eta badakizu zergatik eman dizudan bat? Zergatik? Ba, biok idatzitako, bigarren liburua delako. Ah, bale. Irudi polita dituz. Oso. Txukun gelitu da. Nork egin ditu bat? Alex Efak. Ah, lez, ezagutzen duz? Badira? Bai, nazista da. Ba, ederki gelitu da, Aha. Bale. Eskerrik asko, Alex. Merci. Eta berta berezi. Berta protagonista eta berezi izango da. Eta oso xelebrea, oso. Xelebrea? Bai, begira, behin perretxikotara joan lagunekin, Eta, ez esan, bikain bereizten zekien, kaltegarriak eta onak. Bagia esan gauza handirik etzekien. Baina utzi da zoa sartzen. Gero beste batean, nola da, espiritismo... Hori, lakoak, beste mundua, eta olako saio bat antolatu nahi lagunekin. Horretaz ere bazekien? Egia esan etzekien ez. Baina gero, beste batean... Hirugarrena. Bai, lagunei musuak emateko teknikak. Hori. Horretan ere aditua? Etzun ideia zipitzik ere. Berta berezi eta xelebrea. Jakin ere zu, Xabi, gehiago? Jakina. Bueno, begira, hortxe guzu liburua, nik ere bai, bertak esango loke modura, irakurri, ez zarete damutoko. Eta gozatu. Aio.